Eta aurten nora goaz? Zein proiekturekin egingo dugu lan aurten? Hauze da gure eskola. Hemen ikasbiden neskak eta mutilak goaz eskolara. Eta hauze da Peruko eskola. Peruko eskoletan aldiz, duten garrantzia sohartu dira, eta lanean hasi dira. Denak elkarrekin joaten dira eskolara, lan aukera berdinak izateko. Emakumeek eta gizonak eskubide berdinak dituztela ikasten dute. Guztiok berdinak garela irakasten dute. Eta nola lagunduko dugu? Festa handi batean parte hartzen! Noiz izango da elkartasun astea? Apirilaren 23-tik 27-ra. Eta zer egingo da aste honetan zehar? Patioan egunerako katasun edarioak salduko dira 50 zentimoren duke. Eta festa noiz izango da? Apirilaren 26-a. Eta zer egingo da festa horretan? Zosketa handi bat egongo da. Eta janaria egoten da. Eta zer gehiago egingo da festa horretan? Jolasak, tailerrak, musika, protokola eta gauza pilo bat.